asko etortzearen. Eta, bueno, gaur Baztango taldeko sozialetik gaurko gaia ura da, ura dugu izkide. Eta uraren barnean, burura etorriko zegoen gai izango da uraren kontsumoa, ez? Zenbat ur kontsumitzen dugun etxeak, baita ere bai zenbat ur erabiltzen den jarduera ekonomiko desberdintan, izan daiteke abeltzaintza, izan daiteke nekazaritza, industria eta abar, ez? Baina kontsumitzen dugun ur hau nondik dator. Eta hori da, gaurko hitzaldian, ez? Gai honekin dut nondik dator? Badakigu gure mendietako erreketatik datorrela guk egunero kontsumitzen dugun ur hau, baina ur hau kantitatez berdina alda, orain daukaguna edo orain dela urte batzuk. Horren arrazoia izan daiteke gero eta euri gutxiago egiten duela, edo izan daiteke beste arrazoien bat. Baina baita ere importantea ez bakarrik kantitatea, baita ere ze kalitatekoa den, ez? Eta horretan garrantzia dauka mendietako, ibaietako ibaiak eta baita ibaien iturburuen ekosistema berak, ez? Eta, hor kartelean ikusiko zenutenez, galdera ez, errekak biziturri agortzen. Galdera honi erantzuna emateko gaur gurean gonbidatu dugu Miel Mari Elosegi edo Luze, ez? Igual zuetako batzuk, aukera eduki duzue herrietako plazetan bertsotan aritu delako, baina gaurkoan, etorri zaigu aritu bezala, bera biologoa baita, basauzain bezala ere aritu da, eta oraingoan, inguru giro teknikaria ere bada. Beraz, berarekin utziko dizuet. Eskerrik asko. Kontatu, saldu nahi baldin manizuen errekak agortzen nahi dela, nahiz egun honenen etorri. Etorri nahiz bidazoa da ikusi dut, eta baztan erreka, eta baztar guztitatik gure, egia esan da, goxo botado gainea, gaur eta atzo, eta azkeneko aldi honetan, tarke, bai? Baina, kontu pizkain errezak. Baztanen gaude, baztan da inguru berde bat, euritsua, ezea, bai? Zaila da baztan horia ikustea, igual ikusi izan duzunez, bai? Baina normalen berdea da, bai? Eta erreka eharra dauzka, bai? Nondik datoz? Erreka horti datoz, bai? Azkenen euria, elurrez, menditik bera, erreka, bai? Beraz, guztiz lotuta da, klima, eta ze ur kantitate ikusten dugun gure ibaietan. Hau da, itxuz inguruan ikusten dut, edo urrizate edo itakon bat, erreka eharra, saltoka, eurin da, bai, ur garbi-garbia, eharra. Leku askoten ez dago. Ohartu behar dugu, leku aberaz baten gaudela. Ez dela, nola nahiko lekue alde hortatik, ur aldetik. Behin menditik bera jazten denen, harrapatzen du Arana, hau da Zunbila aldea, Lesak aldea, Bidasoa, Motxel, Xego, bai, beste ur klase bat, ur handigoa, erreka bat, hau da ibai bat, nik unmetean haitzen duen ibaia eta zer da ibaia, herri netzen ibairik, zer erreka, baina, lehatzen zera Lesakara eta ikustezu, ostra, ibai bat, ez? Haundie. Eta Naparroa hegoaldean, beste eskala bateko ibaia daude. Ebro, Arga, Aragon, leku lehorragotan, tutera, askoz ere lehorrago, baina noski, ibai horrek hartzen duen arroa oso handia da, ez? Eta ur horiek denak bilduta egiten da, olako ibai handi bat, bai? Normalen esaten dugunen ibaia, imaginatzen dugu, ura, bai? Ibaia da ura, gehi baztarretan daukana, bai? Ez gelditu uretan, hartu bi aldeak ere. Ia non ikusten duzuen hau, erreka bat, eta alde batean mendia eta baso, eta beste aldean mendia eta baso. Ez da erreza, gehienetan dago, edo industrialde bat, edo errepide bat, edo pista, edo dena dela, ez hau da? Ongi konservatutako erreka zati bat. Leizarranen dago, berazte izango da hori, hau da bertiz, bai? Gaian soroko erreka, bi alde eta basoa, altxorrak, leku askotan, esan bezala, oso zale da. Olako gauzak aurkitzea. Eta dena lotua dago. Erreka, esan bezala ez da, ura bakarrik. Inguruko baso honek izugarrizko garrantzia. Errekan funtzionatzeko modun, eta bertan daun aberastasunean.
Hau da leitzaldeko argazki bat, mendiko erreka bat eta zuhaitz bat erorita. Hau da, oso modan daun diskusio bat, ez? Zer da hori da, barrikada bat errekan, oztopo bat, garbitu behar da. Garbitu behar da? Bueno, konturatu, errekak ez dugula garbitzea eskatzen, bai? Erreka da, eta bere martxa segitzen du, eta arbol hori ustelduko da, presa ingo du, amorraiak ezkutatuko dira, bere funtzioa du. Zer gertatzen da gure mundu honetan? Eraldatu dugula dena, bai? Etxeak daude errekan gainean, eta industrialdek, eta gure borda, eta nire piztin. Bai, orduan, errekari uzten bazaio, basati hartzeko martxa hori, nahi ez ditugun ondorio batzuk etortzen zaizkigu. Baina berez, errekak ez du garbitzea behar, bai? Inondik ere. Bizi itxurri, esaten du izen buruk, eta bizi itxurri bada. Erreka bazterretako bizitza bat, izan diteke erreka bazterreko basoa, hau da altzadi bat. Bai, hemen ez da gauza raroa, baina altzadi, altxorrak die. Hori, da erreka hanka bustik nahi ditun zuhaitz klasea. Bai? Lizarrak ere, zumarrak, eta lizardia, lujo bat da. Bado lizardi bat, zeran, bertizen, ez? Ikusi ezakegu, eta esan nio. Ia non gehiago ikusten duzuen lizardi natural bat, ez? Ez da erresa, bai? Orduan, gauzoik, askotan ez dituguna baloratzen hemen dauzkagulako, konturatu, zaindu beharreko altxorrak diela. Karramarroak lehen, eneko zinen, ez? Ez tekin onda bilen? Eneko. Bai, beratiak harrapatzen nuen zituen, garai baten. Hau da bertako karramarroa, bai? Da bertako ibaietako, ornogabe bat, bere funtzioa zuen, oroialea, denetatik jaten dute. Hildako animali bat uretan, hauek, tak. Ostoak eta belarrak, garbitu, ez? Orduan, garbiketan funtzio garrantzitsua. Gaur egun, bertako karramarroa nekez aurkituko duzue. Goietan, bai. Hauek die, muskulluk. Karo, gu beti pentsatzen dugu, paella, bai, mejillon, takitze, itxasotik. Errekatan ere, txikigoak, beste espezie batzuk, bere funtzioa dute. Hauek denak die, garbitzaileak. Galbaie funtzioa egiten dute, ez? Filtratzen du, jaten dute behar dutena, eta bestea gutxi. Uren garbitasunen garrantzitsuk, eta gaur gaizki. Errekatako faunari buruz, jende guztik izango burun amorraia, noski. Ur garbia behar du, freskoa. Horregatik lehen esaten izuen, erreka bazterreko basoak bere funtzioa du, itzala egiten du. Eta ure fresko mantentzen du. Ez da berdin egotea hola, udan euskiten, edo lizar baten azpin, eta amorraientzat ere. Orduan, azkenen hau dena garrantzitsua da, eta oraindik izokik. Hau da miraritxo bat, baina egia da, bidasoan izoki batzu daude, eta luzaideko errekan, eta errobin, eta urumean, gutxi batzuk, lan handia askatzen dute, baina, saiatu behar da, espezie hauek mantentzen. Hegaztitara, tipikoenak, errekatan, urzozoa, zuretzat. Ez autuko zuen, buztanikara, bai? Urzozoa da, uretan ibiltzen dena, urpen, xomorrak eta harrapatzen, buztanikara bazterretik. Txak, hanka busti bai, baina bera busti ez, bai? Xomorroak eta harrapatzen, Martin arrantzalea, arrantza egiten du, arraitxok hori eskailuk edo amorraitikik, xalburuk, bai? Oso txori politia eta ikusiko zuena hemen, urruti gabe, lertxune edo garza, bai? Lepo luzea, arpon batekin zazt, harrapatzen duna, arraie dela edo sugea dela, xague, txoritxoa, hauek oroiale. Baina arraia igual gehiena. Edo atak, hauek belarrialek eta zautzen dituzue. Hauek denak, adibidez, txukun zaindutako erreka baten, aurkitzeko modukoak, urruti gabe hemendik. Hau ia espezialagoa. Ugaztun bada, nire herrin uretako satorra, leku askotan mutur luzea, erderaz desman, da olako bitxo txiki bat, xakar xamarra, ola trompa batekin, uretan, azpitik, xomorroak harrapatzen, harritarten, berdur freskoa, garbie, korrontea. Non daude? Goietan. Normalen erreka hunditan ja galduxeak, bera edo atzeraka egiten nahi da, eta goiko errekatan, bartesia galdea, edo bertizaldea, edo goietan. Oso berezia, Behitu, askotan, arranok, hartzak, baleak, eta hau ez da, hola, ez dakit, jendea maite mintzeko moduko animalia, jende askontzat, baina oso berezia, eta indikatzaile oso ona. Mutur luzea dago, erreka ona. Dudik gabe. Bastanen bazeok? Bai, bastanen bazeok.
Igual erreka nagusin, ez dakit, baina adarretan bai, seguro. Urri purtatza edo bison, bai? Batzuk bison haitzen dute, bisonte imaginatzen du, ez, bison, bai? Ugaztun bat olakoa, lepatxuria, udoa, familikoa, bai? Europarra. Garai baten bat zeuden hemen, gaur egun galduta, nik uste dut. Nafarroan bai, Argan, Aragonen, hortik, baina munduan desagertzeko arriskua duen espezia da, bai? Munduan. Alegia ez dago inune populazio on bat bizoi europarrena. Nafarroan oindik badia batzuk, bale? Ordu, bueno, hortxe. Igaraba, edo urzakurre, garai baten seguro zen utela, gero galduzian gehienak, denak espazien Nafarron, eta bueltan datoz, pixka. Guain bidasoan bada, bat obeste, edo behar bada mordoska, bai? Arrantzalek, uretakoa. Igaraba edo nutria erderaz. Eta, bueno, landarek aipatutuk, animalik, eta jendea, noski. Bizi iturri, errotak, ze garrantzia izan dute gure historian, bai? Non daude, uran indarra behar du. Non zauden olak. Olak izan ziren oso garrantzitsu Euskal Herriko iparralde guztien, ez? Hartzen zuten harrie, urtzen zuten, bueno, labe bat piztu, ikatzakin, urtu, eta burnie, harritatik burnia ateratzen zuten, da manejatzen zuten, ez? Burdinoletan, bueno, izugarrizko garrantzia. Eta, noski, errekan ondon, hau da Larraun ibaia, hor Iribasen, pareta zarra hauek polak, edo errota bere garaian, edo seguro dituzuela pila bat, hemen ingurun, bizi iturri, dudaik gabe. Eta nun daude bordak, nun daude baserrik, nun daude herriak, ura behar dugu bai edo bai, bai? Nik ez dut baserrik, ez dutena iturrik, ez dutena urik, bai? Nola daude? Utzek, bai? Garai baten, besteik etzenen miseri garaian, norbaitekin behar izan zuen borda batan, eta han bizi zen. Baina erreka, etxi barzun, 200 metro bera, bere pertzakin ura hartu, eta edo mandoakin gora, hola bizitzea oso komplikatu da. Orduan, ure bai edo bai. Eta herriak ere, bai? Herrik adienak, uran ingurun, eta hau da gauze bat lotzen gatxuna, bai edo bai. Ez da, ara, Las Vegas, desierto baten erdin, ez dakit zeman mila lan, ure, bai edo bai behar dute. Nola inen duten? Ez dakit, baina behar da. Bardenatan jendea bizi da, ure behar dute. Putzua izanen da, edo ez dakit nola. Ezinbestekoa, jan gabe pasagatzezke egun bateo beste, edan gabe gutxi, o batez. Orduan oso garrantzitsua betidanik. Azindantzat ere, gure bizibidea hau izan da. Abeltzantza, nekazaritza, milaka urte batzutan, oan ja ez dakiz esan, badirudi bukatzea doala, ez, gu garela azken belaunaldia, edo urrengoak ez dakit, iraungo duten, baina milaka urte dara matzate, hauek ere denak uran ingurun. Eta ezinbesteko azten ezautzea. Agortzen zenen iturria, unontzon bestea, bai? Zer egin ez da honen, nola ureztatu, nondik ekarri, urgarbik, bueno, ezinbestekoa. Hau da Bardena, hartalde bat, larrez aldatu duna, hauek badatu zerronkaritik, belaguatik, tiki, negua Bardenan. Bardea desierto bada, bai. Baina hartalde hau daunlekun, iturri badao, bai? Behar dute, bai o bai. Edan gabe pasa daiteke egun batzuk? Hartalde batek pasa daiteke egun batzuk? Bai, intza baldin badao, Bardenan, nekez, Orduan, hori, bai o bai. Hemen, behia askan, eta ze garrantzitsua den eskura izatea ur hori, ez? Askotan, bai, ure dao, baino sasipen, ez dago eskura, bai? Eta behitu, aska bat, iturri bat ongein da, gauza erra da guretzat, eta beste askorentzat. Guk pentsatzen dugu gure burun, baina hor behar bada, anfibio batzuk, landaretxo batzuk, bizi itezke, eta bizi iturri oso garrantzitsuk dira. Bueno, inguru hau, hasieratik esan dut, ezea da, berdea da. Zema botatzen du? Bueno, gutxienez 1600 milimetro urtean, 2000, behar bada artikutzen 2500, zen bada hori idea bat iteko, behitu, nik hasi nez 2 metro, bale? 2000 botako balu eta niz hartuko banitz olako piztina baten, eta urte guzien botatako eurie mantenduko balitz lurrundu gabe, 2 metro litzake hau. Honeaino beteko litzake piztina, bai? Eta 200 balitz honeaino, pila bat, asko da. Iberiar peninsulan, raroa da 2000 milimetro. Gallegoek,
Sierra Nevadan uste lekun badaolare bai oso ezea, bai, baina gehienak Iruñen 1000 eta Bardenan 200, bai, 200 da, honeaino beteko litzake pistina, Beraz, hemen bai, inguru eze baten gaude. Eta ez daukagu lehorte garaia. Munduko zenbait lekutan dago, euri sasoia, monzon edo ez dakizea, dena batea, eta gero lehorte garaia. Hemen printzipioz ez daukagu lehorte garairik. Edo ez ginen. Eta bota ezake noiz nahi. Eta nola bota ezake? Bueno, modu askota bota ezake, baina bai zen tipikoa xo bexamar botatzea, bai? Hemen fuerte du, baina langarrak eta euritxikik oso ohikoak ziren inguru hontan. Elurre ere, zenbat? Non? Donesteben edo Gorramendiko punta, ez da igual, bai? Baina normala zen urtero zuritzea, bai? Da 5 aldiz, eta 7 aldiz, leku batzutan. Eta beraino zuritzea, nik uste dut Elizondon normalen urtero izanen zen dutela elurten bat, eta guain ere izanen duzuela. Ja hor behian ez dakit, Doneste aldea baju dao, baina mendi altu dituzue. Eta hauzako gaine, seguro urtero, eta elur geruza eharrakin ehonen dela, ezta? Gurean, bai, hau da, Araitz eta Aralar, mendi horiek altu die, 1200 gehiago, eta hor geruza eharra iten da, bai? Garai baten, jendek esaten du, Aralar negun zuria baten zela, beti. Goie zuri zeon, bai? Gaur egun, oaintxe ez, gaur ez da zuri. Atzoken duzun, eran egun zuri zeon. Baina, badao, ez dao. Beraz, zerbatxe aldatzen nahi denan zantzuk badaude. Hau da leitza, zuritu du, bueno, lapasta bat bota du, holaxe, bai? Baina, zientifikoki esan diteke, azkeneko 80 urtetan, edo, lekutan badie 100 urteko registroak, lekutan daude 50 urteko registroak, temperatura gora indula. Grado bat, gutxinez, lekutan 1,2, lekutan 1,5 grado. Bueno, eta esatezu, eta 1,5 grado, ze. Ez? Eta 7 eta 8 terdi, ze. Bueno, bale, eta esaten baizue grado bat edo 0, ez da berdin, Eta batek elurra ekartzeizu, eta beste elur guztie edo euria ekartzeizu, bai? Eta grado terdi gota, hemen, gaur, elurra indun egun hontan elitzak elurrik. Elurren gozen hangoien, 200 metro gorago, bai? Grado bat, fresko garrapatzeko edo hotza garrapatzeko jo behar duzu 200 piko metro gora, bai? Orduan, badao aldea. Eta zarrei galdetzen badiezue, kontatuko dizue, garai baten, nik uste dut, arrazoi puska bat badutela. Zailitzen zait neurtzea, zenbat eragin dezaken garai bateko jazkerak, bai, gaurko gure bota, gure test, gure ez dakizze, bai, arropa ona, aleia, eta garai baten ibiliko ziren kapusaiek eta zatak edo bartanak edo ez dakizzerekin, ez, hotza, eta sufritiko zuten gehiago, ez, ardi larruk edo hauntz larrukien, ehonan, takit, ez dakit nongo bordan, ez, seguro sufritzen zutela gehiago, baliabidek ere mugatu gozielako. Baina dudik ez, temperatura gora indula. Santan Grazia, hau ez du erakutsi nahi, bane, baldo. Beitu, batzutan gelditzen geha anekdotakin, eta bat kontatuko izuet. Hau da Leitzako plaza, eta hor ikusten duzuen frontiseko txapa, dago metro batea, eta 1956an elurrak intzun estali. 1956ko otsailean. Bale, baina txapa ez zuten berriz ikusi martxora arte. Otsaila guzin txapa egon zen elurpen, bai? Hilabete bat. Izotza izuarria intzun eta da urte famatu, neon, baina norbaitek ezautu bazun 56a, segurazko hemen ere, latza izan zen, bai? Hiltzien azindak eta hiltzien pinudiak eta bar, ez? Hau anekdota bada, bai? Baina geroztik ez da ikusi, bai? Eta kontatzen bai zute 56an ezautu zuten gau, zenbatetan izaten zituten elurre, ez? Maiz botatzen zuen. Hor alde bat nik uste dut dudikabekoa daula. Ze pasa da azkeneko 50 urtetan, 60 urtetan, edo 100 urtetan? Bueno, gure populazioa da, mundun ez dakit iruko iztu den, olauko iztu den, baztangoa ez dakit, segura asko herri txikitakoa mantendu edo ietxi, herri kozkorretakoa hunditu, bai? Baina gero eta jende gehiago, bai? Industrializazioa etorri zen, leku batzutan oin dela 1 urte, leku batzutan oin dela 50, batzutan ez taliatu, hendik, bueno,
baina honek ekartzen du gauzak aldatzea. Bizimodu aldatzea, populazioa handitu, bai, eta eraldatu inguru guztia, hau da, Elizondo, herri handi bat, jende pila bat, igual azten nahi den herri bat, nik uste du baietz, bai, nik uste gure eskualden, Donosti, edo Iruña, edo Bilbo, bai, gero eta handigoak. Eta hori da dudik ez duen kontu bat, Beidatu registroak eta Naparroan gero eta jende gehiago dago, bai. Herri txikitan, esango nuke txikitzen, bai. Komplikatu edo zaizkia gauza asko, beltzantza, nekazaritza, eta jendeek bilatzen du aldun lekun. Eta erresagoa da, igual, hiri hauen ingurun aurkitzea beharrezko dien fabrikak edo bizibidek, ez? Hau ez du erakutsi nahi. Hau bai, trafikoa, gaurko bizimodua, nola biziga? Nian bizi naiz, lan egiten du beste punten, kotxea gora eta bera, kilometroak egunero, urten milaka kilometro, hau realidade bada. Eta horrek bere eragina du. Zaila dirudi, baina posible da, holako CO2 pila botatzea goioita, gauzak aldatu indiela, bai? Eta guain arte zen, izan litzeke etorkizunen arriskua da. Hori, gainen daukagu, bai? Urte daramatzau eraldaketa baten, beharko da serie luzego bat, baieztatzeko gauzak eta gauzak garbi gozateko, baina esan dezakegu garbi klima aldaketa batean gaudela, aldatu dela, eta guk eragindakoa dela. Beraz, uste dut, kezkatzeko motiboa badela. Eraldatu da dena, baina uren beharra, ez da eraldatu, behar dugu, bai? Eta ure garbie, lujo bada. Eta gero eta zailagoa da, kontsumitzen dugulako gehiago erabiltzen dugu. Hau da mendiko errekasto bat, bai? Eta bitubo, bat honen borda eta beste borda. Bale? Zer pasatzen da? Tubo horrek eramaten duen ure zularrekak eramaten, bai? Eta kaso batzutan, guztiz eraldatzen da. Ingurua hau da, garai bateko sistema bat ure biltzeko, baina honek ez du ure inora eramaten, hor dauka, bai? Pertza bat, ure hemendik sartzen da, hemendik ateratzen da. Azindak edan dezake, baina ur guzie hor dago, bai? Ez dut ezer eraman. Baina badaude beste modalidade batzuk, presa bat indut, erreka badator, tuboak hartzen du, eta erreka non dago, adios, badoa, bai? Eta lehen aipatu duten, bizi itxurri hori, hor zeuden, morra eta xomorro eta anfibio eta tekizar, gelditzen die urik gabe, bai? Eta hori gertatzen zaigu, eskala haunditan, bai? Hau da jesa, bai? Eta da presa izugarri bat, haunditzen nahi diana gainea, ur volumen oso haundia, eramaten dute beraldea, gauza askotarako, eta gure sistema antolatuta dago, gauza hauek beharrezkoak izateko, bai? Esan bezala haunditzen nahi dira, hau da lasaitasuna izenezun auzo bat, haunditu zuten jesa, eta hasi ziren paretak mugitzen eta segon kortzen, ur volumen horrek izugarrizko presioa egiten dulako, eta lasaitasuna auzoa guain bai daula lasai, ez dalako inor, ezin dutelako egon. Ez dira fiatzen, egun baten igual goitxi beran mendia etorrekote den, edo. Orduan, gauzoekin kontuz, ez? Aldatu den beste gauze bat hau da, garai bateko baserrin, 3 behi, 7 olio, 15 ardi, 2 zerri, etxe bakoitzan. Ez, guain inon ez dago zerri bat, baina behiak dauzkana egun behar ditu, bai? Eta egun behiak sortzen duten pixa eta gorotzak eta manejatzea zaila da. Orduan, aurkitzen duguna da beste sistema batera goazela. Gero eta intensiboagoa, industrialagoa, hau da odieta, horretzak zen behi dauden, baina hau utzi du txikia, kaparro sonin dute 7.000 sartzen dituzten beste bat. Noski, hori manejatu behar da, 7.000, bai, ze ur konsumo behar du horre, zenbat pentsu, nondi dator, ze egiten dute urzikinakin, eta komplikatzen dira asko gauzek, bai. Garai bateko baserri bateko goroz pila, olako pila bat, bai, bista pizka batekin, ez jarri errekan gainen, noski, horrek erretzen du, azpiko belarra, baina, denborakin berritzen da, ongarritzen da, ez da problema. Edo eskala hundien, ez? Hau da, ultzamako erreka, ondoan behi granjak, pixa bota dute, pixa bota dute daukatena. Olako behi kopura duna, olako pixa kopura botatzen dut, olako behi kopurukin, olako pixa. Sobrante guzia errekara doa, bai? Eta gua eginen hor, morra ibiltzen, ikusteko zenbat zeuden, azkenen garbitu zen dena. Amorraiek bilatzen ditugu, baina xomorro guzik, olako goz batek akatzen dizu dena, ez? Orduan, ondorioak izan ditezke, latzak.
Bizi dugu hori, garai industrial bat, hau da, basogintza industriala, honek intzun matarrasa bat, pinudia botazun, eta esan zuen, garbitzeko horrexena, makina bagoitxi bera, ron, adar guzi gerrekazula bota, eta listo, garbi berriz landatzeko, eta hori egiten baizu, intzizun bezala, ze pasatzen zaizu? Lur guzia ematxizu, aberatzena, hor urtetan ondena, ongarritu dena, berritun elementu guzti dauzkana, errekan bera, penagarri, hau ez da ohikoa, baina, ikusten bauzue, esan ez dela idea ona. Higadura mota asko dauzkagu, baina, 2 edo 17 pista baino bat txukunin da, eta urbidekin, eta ez txokolateri bat, ez, errekai beida baldin bagaude, ez. Behitu, kaso, estremo xamar batzuk gauda eskaroz, eta mendiko erreka bat, bizi itxurri, gutxixe hor ongo da zerbait, ez dakit, baina ez diote aukera hundik utzi. Beste bat esageratugoa, hau da, un kastillo, hor Zangotza inguru, baina Zaragoza aldetik. Bizi itxurri, ez dakit, usten altzioten hor zerbait, porlan horren gainen itzala iteko, zapo bat gordetzeko, edo, ez du, bizi itxurri tristea, bai. Nola iristen ganontara, ez dakit, batzutan itzutzen gara, eta holako gauzak daude. Karramarrok, pilak hon ditezke, baina hau ez da bertako, hau da Amerikarra, seinale, ikusten, marka txuri hori hortxak, seinal deitzen diote, inbaditzaile bada. Eta daun lekun kentzea oso zaila, eta hau daun lekun bertakoik ez dago. Eta espezie inbaditzaile pila badauzkagu, bai? Landare inbaditzaileek eta omorrok, hau da trampa bat bisoiak harrapatzeko, ez bertako, Amerikarra. Bizon Amerikarra ekarri zuten larruzko abrigoak iteko, larru elegantea, granjatik eskapo, eta gaitz bat zabaltzen du bertako bisonak aguantatzen ez duena, orduan, arazoa. Kanpoko espeziek, kontuz, muitu, bakoitza bere, bai? Ez du bere izten, harrapatzen die bik, etorriko da basozaina baidatuko du, bigote txuri duna da bertakoa, libre, beltza duna, eutanasia, bai? Gorra da, eta bisonak ez du kulpik, guk daukegu baino, espezie batzukin esatizot, bisonak dena behar du, larri daulako. Hemen Euskal Herri mailan kanpoko bison asko ez, harrapatzen dira batzuk, Naparron urtero igual 15 bat harrapatuko dira, edo, bai, hau bai dela gauze bat, edo denak batea dosi hartzen ga, edo, Naparroa, bale, Naparroko erreka batzuk ez dira Naparron gelditzen. Bai, Ebroara edo, eta Urumea, Naparrotik Gipuzkoara doa, eta ez, orduan behar da elkarlana. Gipuzko, Naparro, Rioja, Aragon, Frantzia, Portugal. Dena batea, eta hori oso zaila da, eta diru kostatzen da. Eta gaur egun bakizu nola gauden, gasa eta ez dakiz, azteko hemen gauzek iten. Orduan, mundu hau komplikatu dela, zera. Hau da, itoiz, iten aizien garai, bai? Itoizko urtegia oso handia da, herri batzuk urpen, aldaketa handi bat hor, eta hegoaldean sortu duna. Ubidea kanalak eramaten dugura, eta garai baten lehorra zena, gaur egun, berdea da, artoa. Batzuk esango dute, eharra, bai, eharra, baino aldaketa izugarria. Hor habitatak eraldatu die, eta espezie galdu, eta txarra. Guk, gure errekatan presa asko dauzkagu, eta asko dioitakoak, presa txiki bat, ubide batek desbideratzen dugura, altura hartu, eta gero tubo batetik bera, argindarra itxeko, bai? Argindarrak, turbina hauek eta ez dute CO2 botatzen, energia berdea deitzen diote, ez da hain berdea ere ez da, ubide hauek irikita daudenen izugarrizko arazoak sortzen dituzte, hemen ardi bat, baina erori daiteke dena, pasatzen den guztia plast, eta ez dute lekurik harrapatzen ateatzeko, normalen. Ez da horranpaik diseinatuta. Orduan, garai baten ibilinen pixka eta egitzen, da negargarri, putreak. Ardia erori zen, putrek hasten dira iesten, eta gozetuta haude, eta ez dute ikusten ure, itxotzen dira, desastre bat. Soluzioa, bai, tapatzea, baina, gara, zein da argindar elektrikan nagusia, dirudun bat, esaten du, putra batuk hildela, ez talda honaikoa mundun, ez? Hor konpon, inbar da asko estutu, tapatzea lortzeko, eta, tapatu edo itxi edo, baina ubidea irikita kontuz, leku batzutan, munduko leku batzutan, elur gehiago botatzen du,
urtzen duna baino. Elur gehiago botatzen du, urtzen duna baino. Ze pasatzen da? Pilatzen da elurra. Eta aldapakin, elur hori goiti bera da. Eta hori da glaziare bat, bai? Glaziareak mundun atzeraka doaz. Gehienak, Himalaian, Alpetan, Pirineotan, zautzen gehienak, salbuespenen bat omen dago, bai? Lekun baten, glaziarek, aidea omen dio haindik irabazten gehienak atzera. Pirineotan, dudaik ez, badi argazki historikoak, guen dela urtekoak, hau da, Anetoko glaziarea, bai, bada hau haindik zerbait esateko, bai, aguantatzen du laudan, baina atzeraka doaz garbi. Zeratik, lehen aipatu duna, grado hori. Baina leku batzutan grado hori die 2, eta 2 terdi, eta 3 behar bada, ez? Hauek die eskipistak abodin, iazko aste santun, behi hor seinalea, kontuz ezatea pistati, lasaiatea, elurrik ez dago. Bai, abodi pixkat, baju xamar dao, ez? Baju, ez dakit, baina limite xamarren, ez? Aurten izan dute elurre, eta isaban badute. Hain kontatuko izuetu olako histori xelebre bat, hau da Aralarko zulo bat, eta honen oso antzekoa da elur zulo deitzen dioten zuloa. Elur zulo da kobazulo bat, baina barrenen dauke leize bat. Eta leize hortan haizek egiten zuen zurrunbilo eta elurre pilatu. Bai, horretik zen elur zulo. Garaibeten elur zulo zen bertako hartzaien frigorifikoa. Ni umean itzela, atxekin ninen baten pasean da, etorri zezion hartzaibet. Eta atxek esan zion, semea utziko aldiek, semea zertako behak. Eta esan zion, bai, eske dauket, elur zulon dauket aragie eta ez naiz iristen. Orduan ininuten lotu, soka batekin jetxi, 3 metrola goiti bera, iritsi nintzen elurreta eta antzun estalita zakuto batzutan aragie. Eta ginun aragie, eta ninuten, eta ze pasatzen, hartzaie iozenen gora, maiatzen, elurzulo gainezka egiten zuen. Elurre zeon altura hontan, baina handik hilabetera do, jetxi zen 3 metro. Horretik, bere aragian zeon, beratzen ausartzen, ietxi, historia hori da. Aleie, orduan elurre bazela. Eta hartzaiek elurtzulo erabiltzen bazuten zen, aukera zutelako. Nahiko gauza berezia dirudi, baina behitu, hau da mailoa, Aralarko behiko parte hori, ikusten elur pile horiek. Mendin formangatik, goien elur asko egiten dunen, irristatzen da, goiti bera, eta zenbait lekutan egiten duela enbudo bezala, eta pila hundik egiten dira. Bale, pila hoitako batzuk, iraun izan dute hurrengo urtera arte. Bai? Hau da, guen dela 5 urte, gaintzako elur pila hoitako bat, argazkie, ez dakinezkoa den, igual da. Pasa ginen otsailean, martxoan, pasa ginen ekainean, pasa ginen abuztun, da elur pila bera, eta holakoa zehonen, erori zen, urrengo udazkeneko edo neguko elurre, bai? Eta garai baten, noski, argindarrik etzenen, jendek erabiltzen zuen, frigorifiko modun, bai? Beste zantzu bat gauzek aldatzen diela, edo aldatzen aizazkiula ulertzeko. Hau da sakana, beriain, eta bertan esaten zuten maiatzen baten, berde dago, beitik goraino, pagadia. Pagadia iristen da oso gora. Beitik goraino, berdea dago. Apirilen 20 edo 25 berde dago goraino. Aleia, aurreatu da, aste bat, obi, bai ez dakit hemen hori ikusi duzuen, baina bada jendea, hori, gogoan zuna ni gaztetan, ez da beti berdin, segun urtean nola datorren, batzutan lehen muitzen dira ostok, edo ez, baina gauzoik, esaera zar bada honen, maiatzen baten ez dakizte, esaera zarrak normalen tradizio badu, zerbaitengatik du, ez? Edo lehenbiziko San Jose Lorek noiz, edo enara noiz etorri den nere etxera, bada jendea esaten duna behitu, San Jose unen ez dakiz zer. Bai, eta gero San Jose une aurratu bat zaizu 100, zure esaera zarra, gertatzen nahi da. Aurreratzen nahi da gauza asko, bai? Eta itxura guzia du, klima aldaketakin lotuta daola. Segitzen dugu eurikin, bai? Gaur adibide garra, bai? Segitzen dugu eurikin, hau berdea da, lainotsue da, ezea da, baino, intzura batzuk, hau da, atxuriko intzura edo zoikaztegia, turbera, leku batzutan ikusten dute lehortzen nahi diela. Lehen turbera olakoa zen, da bain olakoa da. Ze pasada hemen, zoikaztegi behar du ure eta hotza, bai? Claro, hotza ezpada olako lehenaineko hotza, eta ure ezpada lehenaineko ure, txikitu, ez zabaldu, bale? Zantzu desberdinak hemen eta han, erakusten digutenak gauza pixkat aldatu diela. Eta nola egiten du eurie? Bueno,
Hartzen badituzu estadistikak, garai baten esaten zen 200etik behin euriten zula hemen. Bueno, ez zen iristen, 200etik behin, baino pixka gutxio, baino igual zen 160, 170 egunetan prezipitazioa zehon, bale? Eta bazeuden aste osoak olakoak, lainoa eta langarra txir, suabe botatzen zuna. Eta mendik txupatzen du, goxo, bai? Kalteik gabe, horrez da, bai? Eta hori arrunta zen, bai? Gaur egun, badie, bai, goxo botatzen duten aldi, eta badie, zarra botatzen duten egunek, bai? Oso kolpen. Bale. Aldea dao? Noski aldea daola. Guain ikuste dut errekak iten duela askotan, bai, kolpen eurie, eta kolpen hazi erreka, eta kolpen jetxi. Gero ez du irauten honek asko, hau da, urkolpe bat, aste bat, hortxe, eramagenen gatxo, eta gero bera doa, eta adios, bai? Gauzak aldatzen nahi die. Eta honen beste aldea, lehorteak, bai? Lehorteak bazien lehen, noski, eta guain, baita ere, eta konparatu ditzakeu, baita. Lehen esaten izuena, zenbat egunetan egiten zuen eurie. Saiatu naiz estadistika batzuk behidatzen, harrapatu ditut errenterikoak, harrapatu ditut Naparrokoak orokorren, eta guain egiten du litrotan lehen aine. Pixka gutxio igual. Igual 110, 105 gutxio. Bale? Baina urtean zehar, hemen 1.800, 2.000, ez dakizen bat erortzen dian, Elizondon. 2.000 esan dezagun. Bale? Baina lehen botatzen bazuen 200etik behin, edo 160 egunetan, da guain botatzen baizu 140 egunetan, ez da berdin. Botatzen duen egunetan gehiago botatzen dizu. Eta botatzen ez dizu duten garaioik luzeagoak dira. Eta hori bai da gauzbet ikusi ezakeguna. Lehortea luzatzen nahi dela. Uda bukaera. Urrin, azaron. Noiz hasten da euri hemen, noiz dator neguea. Batzutan negueretara iritsi eta zer da hau. Eta bai, gero igual etortzen zaigu berandu, baina bai, nik uste dut hor aldaketa nabari dula. Eta ondorioak alde ditu, bueno, noski baitula, hau da pagadi bat aralarren. Ikuste dituzue punta guziki hartuta. Bale? Aralar da, Ze pasatzen da hor? Lehortea. Eta ez lehortea urte baten. Arbolek aguantatzen dute, lehortea urte baten, venga, aguanta, ostoa bota, gorrituta bota, urren urten, venga, aurrea. Bai? Baina urtero etortzen bat zaizu hori, pagoak esaten du, hemen miseri baten eoteko udazken ero, baiten dutena da, kondenatzen dut goiko punta, ez dut bombeatzen ure areaino, ez da olako, eta ostoak berago ekartzetut, eta bizi naiz. Bai da bizirauteko estrategia bat, baina baitu nola dauden denak, ez da kasualidadea, lurrik ez den leku harritsu bat. Eta orduan hor zainek ez dute, zainek harrapatzen bado lekue erresago da, ez? Baina ez bado nun zurrupatu gure, goiko kondenatzen du. Eta hoi da, ez dakit, lehen urteko argazki bat. Klima aldaketa, noski, arboloiek puntaino zeuden berde garai baten, adarrak eta zituzten, da guain bera indute, ez? Orduan, bueno, zantzu batzuk dauzkagu. Hau da bestarpegi bat, lehorte luzen ondoren, edo sue, bai? Erresago da, lehorra daun mendi erretxa. Eta ezaututugu zuek, eta baztanen, bueno, baituzue artistak kontutan. Beste, garrantzia duen beste puntu bat. Basoak aurrea indu. Garbi, bai? Itxen badu egun urte atzea, ez dakit nongo bordan, han bizi zena, han baserri hartan ebai, hartzai guzik kiskeroakin, aizkorakin, arbola datetzen da, moztu, larrea mantendu, istorra, garoa, bai, mantendu paisaje hori, ez? Eurre bartzuten, baso pixka bartzuten, baina larrea, berai hortik bizi zen, abeltzain batek belarra behar du, bai? Hoi zainduta behar du. Orduan, asko zeirik iguazen. Basoak aurrea indu. Desagertzen denen, lehenbizi desagertzen dien maldak, lekutxarrak, utzi hori, eta zer, oianak hartzen du. Agudo, 10 urten, 20 urten, pagadi bada. Esatezu, guau. Hala da, eta, karo, dena oianak hartzen duen, hoi bomba bada. Pagoak behar du bizitzeko urpila bat, bai? Eta evaporatzen du, transpiratzen du ostotatik, bai? Beroa aguantatzen du, bai, ura baldin badu, bai? Eta orduan bomba bada, dena ur asko botatzen, bai? Orduan, azkeneko 100 urtetan basoak aurrea egin badu, errekatan ere ur gutxio, bomba hori delako xurgatzen.
aipatu dut, gaurko sistema gero eta industrialagoa da, zoritxarrez, bai? Eta honek arazoak ekartzen dizkigu. Erabiltzen die produktu kimikoak, ongarritzeko, insektuak akabatzeko, eta soka hau oso luzea da. Nahi ditut hauek akatu, baina akatzea ditut hauek, eta haure bai. Orduan, ureztapena, berez esatezu, wow, sistema eharra ez, uretzen lekun badao, baina honek soka luzea du. Hor bazian, hau inguru mediterranearra zen, gariz oroak, hor bat zeuden espezie asko lotuta landarek, animalik gaur egon, hartasorok die, bai, eta bai, basurde giritsi dira, eta orkatzak, bale, baina bertan zeuden altxarrasko desagertzen dira. Orduan, aldaketa hau eskala handikoa da. Hauek dira beste uraren erabilera batzuk, ze garrantzitsua den, piztina bat, edo putzu bat izatea, udan, umeek, jendea bainatzeko, bai. Herri bakoitzan behar du bat, auzo bakoitzan behar du bat, estalia behar du, bueno, mundu bat da, baina esan nahi dutena da, neurtu behar da oso ongi. Hau da, lujo bat, eta zaindu behar da oso ongi. Bai? Leku askotan ez die numeroak atatzen, bai, atatzen ez badie, ez? Bueno, alkaten bat edo zinegozin bat da, izango joelako burua ustek, ez? Eta honen denan emaitzak, askotan hauek dira, ez? Amorra jankaz gora, ez erdo honek, ura berotuta, edo urzikinak, bai? Gero eta gehiago, bai? Ur beroa, gero eta gehiago. Amorraiak behar du ur hotza, eta izokik ere bai. Eta udan, batzutan, iristen da 20 gradutara, erreka, edo 21 gradutara, eta sartzen da bat, esaten, ze honna da unure, bai, zuretzat, honetzat ez. Honek behar du freskogo, bai. Horregatik garrantzia hori bai, itzalak eta baso bazterreko zuaitzek, ez? Bueno, miseri guzi kontatu jut, bale? Oain kontatuko izuet, zerbait bestaldea, bale? Hau da Leitzako zabortegia, oain dela ez dakizen bat urte, bai? Leitza egiten zuen, bere zaborra hartu, 4 kilometro errekan gora eraman eta bota. Eta zu eman. Tan zeuden arratoiak eta belek, eta nik hau ezautu nun hau zen, gure tratamentu sistema oain dela 30 urte arte, edo la, bai? Goizuetan iguala zen, ez dakit hemen nola zen zuen zaborran sistema, baina ez zen oso partibiliko, seguru asko. Gaur egun ez da zabortegi hau, berreskuratuta dago ingurua, txukundu zen, landatu zen, zaborra eramaten da. Eramaten da mankomunidadea, eta han izango txue beren salsak, eta badituzte bere salsak, badakit, baina nik uste dut hau txukunago egiten ari garela, ez? Eta jendea ere, oraindik izanen da jendea, zabor guztia batea botatzen duna beresi gabe, baina gero eta gehiago, ez? Nik nire etxen ikusten dut, nire ama, hau ez da gai, gu bai, eta gure atzetik datozenak, alabak, ilobak, hau honea, ez, badoaz, ez, nik uste dut, hontan aurreatzen nahi gala pixkat, ez? Bueno, hau ez du erakutsi nahi. Uren kalidadea hobetu da leku askotan, hau da araztegi bat, bai? Depuradora bat. Oso garesti da, kosta egiten da denbora, diru eta dena, baina ure garbitzen du, bai? Gero eta gehiago dauzkau, segurazko ez da iritsi baztango baztar guzita, baina ia iristen garen, ez, ur guzik tratatzea, bale? Eta hauek bere lana ongi egiten dira? Bueno, hoi da letra txikia. Hauek bere lana ongi egiten dutenen, bikain. Askotan ez dute ongi egiten, horren behar da gainen, bai? Eta garbitzen dute gauz batzuk oso ongi, fosfatok eta sabeak eta gorotza garbitzen dute, kaka garbitzen dute ongi. Baina kimikoak botatzen baituzu, aguarrasak edo antibiotikoak, edo drogak, zu drogatzen za, eta hori pixakin bada araztegira, baina araztegira ez da gai hori prozesatzeko eta garbitzeko, ez? Orduan asko daukago hobetzeko, baina nik uste dut, uraren kalidadean orokorren hobera egin dela. Leku gehienetan, uste dut. Emarian ez. Kaudalean, nik uste dut atzera egin dugula, baina kalidadean normalean hobera. Leku gehienetan. Bueno, honek badirudi desastre bat, bai? Bueno, desastre txiki bat da, hobekuntza bat lortzeko. Presa bat botatzen nahi da makina hau. Bale, askotan pena ematen digu, presa zoragarria zen, bainatzen itzen, bale? Baina presak oztopoa dira. Adibidez, arraientzat, arraiek bizitzeko erreka behar dute. Eta iristen badia pasa ezin duten pareta batera, ezin duten migratu, bai? Ezin dute beren prozesuain. Izokia zertan doa errekan gora, arrautzak jartzea, bai?
behar du gora io, eta horregatik dabil hor saltoka, ez? Presa kentzea beretzat mesede da, arraientzat mesede da, bai? Erresten du migrazioa, eta mugitzea, eta behitu, hemen bero egiten badu, no errekan gora, harrapatzen dudan itzal bat, bai? Gauz horiek. Hortan, oberagoaz. Bai? Denbora da, ja? Bai? Pasa naiz. Vale. Bueno, mugairen, azten dituzte izokik, eta lan izugarria, azkenen 300 izokik gotzen dira bidasoan gora, nik uste merezi dula. Haupa, haber lortzen dugun, gerra zaila dago, bai? Baina, bueno, hobekuntza batzuk iten nahi dira. Azkeneko urtetan eremu babestuk etorri dira. Bai? Oen dela, 150 urte, Yellowstone nintzuten, Ameriketan. Eremu bat, bertako balorek zaintzeko, animalik, landarek, dela 150 urte. Izen, hori, panki batzuk izan entzien hori proposatu zutenak, eta ze babestu behar da hemen, ez? Bueno, hori intzuten, oen dela 150 urte, oen dela 120 urte dola, Ordesa izan da, 110 urte edo. Ordesa, hurbilago, bueno, Parke Nazionala, bai? Eta hau da bertiz, oen dela ez dakizan bat urte, izan den Parke Natural, 80 edo, bueno, azkeneko urtetako kontua da. Helburua zein da, eremu babestu batena, babestea bertako balorek, bai? Gauza ederra, bai? Zailare, bai. Eremu txikik dialako, eta ian iten ditugulako, ez? Baina aurrera pausuk badie. Eta hau da eskola bat, eta irakasle bat, eta monitore bat, azaltzen hau eta beste, zaindu hau, ez bota bestea, eziketa, bai? Umetatik hasita, wow, garrantzitsu, irakaslei baldin badao, animo eta alde nahin, bakoitze daun lekutik, alde nahin, denak behar ditugulako, alegin guzik, bai? Baserritarrenak, basozainenak, irakaslek eta bankeroak, denak behar ditugu, bakoitze galdu neurri nintzezakelako, bai? Orduan nik uste dut honek luzera ekarriko dula. Zaila da hori, egun baten bertizea umek eraman, da, klik indot eta zaila da hori, baina, lata eman ezkeo, eta gainen egon da, batzutan lortzen dira gauzek. Eta ni geldituko nitzake, errekak eta ezkiula hortzen nahi, zorionez, baina arriskoa badaola, iturri batzuk, beti urakin ezautu ditugunak, noiz bat urik gabe ezautzeko, arrisko hori badao, eta lehorte luzek ezautzeko, eta temperatura igoerak eta ezautzeko. Orduan, ura izanen da ezinbestekoa, guretzat eta ondorengoentzat, altxor bada, zaindu, alde nobekina, eta animo, goxe? Bueno, orain ez, galderaren bat norbaitek baldin badu, orain da aukera. Aipatzen dela kaudal biologikoa, handik egiten dire erreketatik hartuneak, sekulako urketak eramateko ez da ginorat. Noski baiet, behitu, erreko izute estremoa presa bat, ur guzia zurrupatzen duna, eramaten du kanal batetik, argindarra sortzeko, eta erreka lehorra. Nik hori ikusi dut. Kaudal ekologiko, 0. Zer dao presa hortatik bera? 0. Errekako xomorro guzik arraiek, 0. Bai? Kaudal ekologiko uzten baduzu, erdie uzten diote, eguneko 20 hor ustetik biltzen diela, ez? Eguneko 20, bada zerbait, bizi diteke zerbait. Ez noski, erreka hortan biziko zena, Azkenen, behitu, erresa da. Hemen duzu ur volumen hau, eta aberastasun hau, espezietan, bai. Hemen duzu ur volumen hau eta aberastasun hau, Gutxio, baina bai, zerbait, bizi diteke zela, ez? Denek ezingo dute, baina aldutenak, ez? Bai, garrantzitsue. Nik ulertzen dut, turbinan da ona, ez? Hidroelektrikako langileak beharko du dena, baina besteke bizi behar dute. Eta orduan zaila da, baina oreka batea iritsi behar dugu, edo saiatu behintzat. Bai? Badaude sistema, esaktuki uneko gehi uzten dute. Segura honen diela, baina hor gainen behar da. Hor azkenen behitu. Ez direlako ospatzen, daten zara iturburuetara, gu berea dateko dugun ere hartzen den puntu. Bai. Iruritakoa eta liberia kauzkoa. Zuen sistemak eramaten du guztia. Dena ez, badu ozka bat, Bai. kaudala handia denean bai uzten duzu urruzte derra, kaudala txikilea dagoenean uzten du ez duzten uneko gehi ez du proportzioan uzten. Bai, hombre, nik uste dut, kaso honetan, gure burui behidatu behar digula, bai.
eta zuei jakinen duzue zenbat lagun zaudeten, da zenbat zu volumen beharko litzaken, ez? Eta uste dut, oso zaila dela esatea behitu. Barkatu, baina uri gabe gaude, Elizondon, eurien arte, bai? Kaudal ekologika utzi behar dugulako, hori oso zaila da. Oso zaila da, bai? Ezin ez da. Zailago da hiltzen den arrainan da. Bai, zailago da, baina, bai, ados. Baina, nik uste dut, zuritik beltzera pasagabe, grisetan mugituta ingenezakela zerbait, ez? Egon ditezke, nik uste badiela ur sistemak, urre biltzeko sistemak, zati batei behintzat, utziko leoketena pasatzen, ez? Alegia dena zurrupatzen ez dutenak. Uste dut ez dela oso zaila hori, ez? Ez dakit, zuk daukazu zure biltegi hori eta txulon baten, altura baten uti txulo bat, seguratzeko zerbait ateratzen dela, ez? Hori beharrezkoa litzake. Hala daukezue. Jesten denen, ja. Zuloi, nortek ez da jedeusen. Nibela behitago dago. Ados. Etiguneko gehi hauzteko sistemik ote dagoan, edo berrekin amarra edo. Izanen da, Txinoko, Amerikanoko norbaitek asmatuko zuen, baina nik ez dut ez zautzen. Baina saiatu barko inokela bai, baina hori kombinatu behar da ardurakin. Eta jendea ezi, bai. Hori, kotxea garbitu behar da, baina igual egunero ez da behar, ez? Eta nire umen piztina, igual ez dute egunero bete behar, eta holako gauze asko, ez? Hor bai daukagula margen handie, bai, gauza askotan, gero nolakoak dien zure tuboiek, ez? Berri dauden, ez? Eskapek dauden, orduan da zarragoa segurazko, orduan da fuga gehiago, ez? Eta gauzoik denak zaindu beharko genituzke, ez? Eta uste dut okatuko zaigula, aldatuko zazkiulako garai zailagoak uste dut, gure aldetik. Orduan, etorriko da hori dena. Eta ardurana, ni horreitzen naiz, izango ditu 20 urte, joan izen Andaluzira lagun batekin, eta harrek bazunan beste lagun bat, harren etxeen afaltzea konbitu gituzten, nik enun deusin, da zen, gutxinez fregaten hasi bat. Garrin itzenan, hasitzen espantu egiten etxeko Andrea, pero niño, ¿por qué me hace, por qué? Ze hain naiz, hain itzen fregatzen, kanila irikita, ure bazin, eta Kordoban geunden. Eta han oso garbi zuten hori ezin zela egin. Botazien bronka bat, han ikasi nun. Leitza etorren nintzen da fregatzen nun, baina bestela. Bai, konturatu nintzen. Nik sobrante izan dezaket, baina badakit leku batzutan aurrea dela, ezin dela fregatu hola. Bai, pentsatu behar dela zerbait, gutxio gastatzeko, ez? Eta adibide bat da, baina sartu behar dugu burun, zaindu behar dela. Bai, eta neurtu behar dela, eta ezin dela xagutu, ez? Zaila da, Zaila da hori ezautzen dulako, hori dena berde, eta hori, ez eskatu hurik hemen izango ez duta, bai, hori da gure herrin esaten dena. Izanen da, lasai, ez eskatu hurik, ez eskatu, baina zenba gastatzen dugu, Gure gurasok zenba gastatu zuten egunero, eta guk, asko ze gehiago, Hortik, eta batzuk 200 dioa, eta zenba behar du personak, zenba behar du. Izanen da jendea 5 litrokin pasako dena, eta 7kin, da biziraun, desierton erdin, baina 50 beharko ju, 40 edo gutxinez, ez? Eguneroko normal batzuk egiteko, ez? Orduan, Nik hemengo bat galdera ezagik, Baztamen jarrita, hemen baitu berreka batzuk iturbura daukina oso goien, adibidez saioa azpiko errekaliek. Horiek apirilen eta edurrakin eta beranduago botatzen daude. Aberatsago dituk errekaliek? Aberatsago dituk, basati xamarra da baldin badu leku, segurazko izango dituzu, beste lekutan ez dituzun elementu batzuk. Mutur luzea adibidez, desman, ze hori, uretako satorra, Artesiagako errekan baki bat dela, goi aitan. Zeati da hona garbi dago, eta korrontea du, eta iturri harra. Ez dakit ze gehiago esan dezaketen han daukazula, hemen ez daukazuna. Baina oztopoik ez paleo, segurazko amorraiek eta izokik eta saiatuko liake leku horietara ibaten. Beraientzat, iturburuk harrapatza, hobe da behian gelditza baino,
goian ur garbigo eta sanogo, ez? Orduan, nik uste dut, baldin baituzu guaindik erreka batzuk goien, nahiko basati daudenak edo, horrei ustea errealitzakela. Harta esan dezakezulako bitu, beste zure leku hartan, bolada batzutan ez dugu gauza hondik usten, baino beste batzutan. Puntu beratzen ez solasa, iruiteko errekan handik hartzen da gure irurita herrien dago, eta legaltzen dago, eta gure sortzen den puntureño amorraina badire. Badire, ikusi ditu dela. Eta ikusgarria da, ze urpile eramaten dugun edateko, eta ze gutxi tortzen den errekara, udan adibidez. Eta hola da, hortaz galdin dut, berak Joseak erranduen ari ez, minimo hori ez, erten den biologiko edo kaudal minimo hori, gero, gure garbie baleo, esan nahi dut, ez balin ukutsadurai, gari beten gure amonak edan gozun errekan. Etxiko zen, da poto batekin edan ingozun, errekako gure garbi izolako. Edo etzen oso zikina honen, ez? Nengo basaritarrek, segurasko, txera, zuzenen eta edan, eta ez? Gure garbi zeolako, ez? Baina gaur egun, leku askotan, azinda asko daun lekun, azinda hiltzen den lekun, urtzikina daun lekun, ez da bat egomendagarria da edatea, ez? Esan jatena, kombinatu behar dugula, kaudal minimo batzuk usten saiatzea, kutsadura eta isurketak eta hori kentzearekin, harta gure garbigo bateko eta leku gehiago izateko gure edateko, eta teknologiako gauzoik, ez da hila eskapatu leku askotatik gure, ez, eta ezik, eta jendek ikasi, gutxiokin pasatzen, edo batzen egiten gauz batzutan, ez. Uste dut etorriko zaigula hori, igual hemen zakitzen bain dago den, baina igual kotxe bana dukau, edo bi lagunetik kotxe bat, ez dakit, baina behar bada, mendik urte batzutara ez da hola izan den, ez? Eta lujo handik izango da hori, ez dakit. Bai? Bi galdera. Bai? Lehenengoa, aipatu duzu presetan, ezin remontatu arraiak, izokiak, eta nahi dut deskantzile horiekin, adibidez zigantziko presan berrizaunen, badago bat, eta izokina ikuste baiet. Behin dola ikustu ditu saiatzen, eta hori da funtzioa. Bina amuarraiak goitzen aluten, eta baitere, aipatu duzu arazoa dagoela pagoekin. Pagoekin? Pagoekin, urik ez dagoenean, nahiba gotxikoak hiltzen dutela. Arazo, galdera horren ingurun da, zute bat dagoenean, geroz eta zute gehiago duela. Konponbidea da zuhaitzak repoblatzea, hori mugatu atlata zuhaitz gutxiago paratu, zein da... Leheniziko galdera errezatzen joan, beharna... Eskala kortako dira, daude diseinu desberdinak, eta 2 metroko pareta bat, edo 3 metroko pareta bat saltatzen duen arraik, izokin bat igual, baina oso zaila. Ura hunditan igual, baina oso zaila. Eskalera bat egiten bai oso, putzu, salto txiki, posible dute igotzen. Eta igotzen dute. Amorraiek ere bai. Ez beti, ur gutxi da honen, askoz ez zailagoa da. Behar dutelako azkenen, indar hartu behar du. Zer da indar hartu? Uretan draz, arrai batek hauin behar du. Ez bada urik, ez du indarrik hartzeik ez da. Ura hunditan, bai, balio dute. Litekena da egotea, zaborraz beteta, horre behar du mantenimentu bat, orduan, presan, garnibili, garbitu, baina bai, iken dute. Behar bada diseinatu da zerbait txarra, diseinatu hobea, badaude, iotzen dituztenak, bai, orduan, eta beste sofistikazio bada, berakoa, bera edo arrobin parekoa, lesaka dela, baina astensore bada, bai. Izokik sartzen die, eta jartzen dituzte, eta, ia da beste maila bateko sistema, baina, badaude eta bai, posible da. Bigarrena, pagoak arazo, arazo, komatxartzen, bai. Egura bombeatzen dutela eta kentzen diotela, bai, baina hola izan entzen segurazko gari baten, Orduan, guk ezautu du, gure aurrekoena zertzen, oen dela urteko paisajea zertzen,
borda, baserri, azinda bastar guzitan, baso gutxio, askoze gutxio, bakan, gaztaine, aritze, dehesak, baso bakanak, bai, hoi zen paisajea, eta mendin bai basoa, ez? Baina oso desberdina zen. Orduan, gure Antiago, zein die, ez? Zer ezautu du, nire eman Antiago dia, gure garaien borda baserritea, hori guain ez da hola. Guk guain ezautzen du askoze baso gehiago. Arazo? Bueno, nik uste du mesede gehiago izan ditekeela, igual, arazo baino. Gura egun behatzen dula pagadik, bai. Sutea gauze ona ez da, baina sua da oso tresna ona. Eta ongi erabilita eta ongi eginda, balio dizuna bastarra garbitzeko. Eta ongi eginda, lagun dizazukena, ingurua konserbatzen, larrea konserbatzen. Eta basoak oso garrantzitsua dira, eta bioniztasun handia dute, eta errekak ere, eta larreek ere. Larreak oso anitzak dira, lore, tximeleta, insektu, gauza pila bat, larreak ere bai. Larrea zer izanen zen garai beten, igual deus gutxi. Basoak estaliko zuen jadena, igual gorramendiko punta edo libratuko zen, bai? Oain larreak dauzkagu askoze berago, nola? Sua, hazienda, aizkora, hori izan da gure paisaja, ez da naturala, da erdi naturala esan dezagun, bai? Orduan, zer gertatzen da? Pasaba badia 5.000 edo 7.000 urte paisaje horrekin, abeltzaina eta baserria eta hor sortu baldin bat zaizkitzu sistema batzuk bere aberastasunakin nik uste dut merezi dula horiek konserbatzen saiatzea. Ez denak igual, larre guzik ez, baina batzuk eta sua izan diteke oso lagun hona hortan. Ez nola nahi. Igual hemen honen da suhiltzaileen bat edo daude profesionalak erretzen. Suhiltzaileak dedikatzen dena erretzea. Esatez du, hau nola, hala da. Badakite noiz, nola, koiki bera, haizea nondik, kortafogo bat hemen, hola, tresna bada, erabilitek. Eta nik ez dut bat ere gaizki ikusten. Ongin da, Beste gauza bada, eman hemen da dioz, eta hor konpon, hori ez. Ongin da. Antolatu, kuadrilan bildu, ongi erre. Baztanen ikuste asko betzen izatela, ez dute detailekin ez daute, baina badakit jendea pixka idela sartzen, ez? Izanen die piratak, holarreko dutenak, baina gero eta gehiago, haizu, gure auzokoak bilduko egun baten, elkarrekin iteko, baina, eta txukun, ez? Hola bai. Naizta suteak beti fama txarra da izan, baina tresna bada, hasi desbrozatzen, ez dakit, urrizateko maldatan, ez, igual sua izan dileke lagun hona, nire eritzen, bai? Bai, hoi, bianizazionan inguruko galdera bat, ez logikinen, eta da, egez, Artzamendi eta Eguzkimendiko magaloietan, badire errekastoak, ez? Errekatik azpitiko itikanta, 100 metroko urjauzik duzu, eta, horietan, agerbide bat zuten arrainak. Bai? Hoi, zer da, espezie berezi bat, bizi nekazerik horreta eramendako arrainak... Nik uste baietz. Dituzu bi teoria. Edo garai baten olako ur volumena egitzitzen goiti bera, olako ur volumena arrai posibletu egotzea, 100 metro la, ikusten zaitez ez. Garai beteko hartzaiek esango zuten hemen putzu eharra dago, arraiek ez, ekaiko txut bizi, eskatuko txut, eta hemen izango txut. Ulertzen diot hartzaieri, baina bi erreka mota dituzu, arraiak aldatzen dien putzuraino erreka mota bat, eta aldatzen ez dien lekutik gora, aldatzen dien lekurtatik gora, beste bat. Zergatik, amorrai aldatzen ez bada, han dituzu elementu batzuk, arraitazten ez daudenak. Uandrek adibidez, Pirinotako uandrea, itxusiko putzutan ikusita daukat, Triton Pirenaiko, bai? Amorraiekin, amorraiek jan egiten du. Eta harrapatzen badu ursalto handi bat, amorraiek ezin duiko, uandrea area doa. Ura da bere putzua eta bere mintxegia, bai? Ulertzen. Eta hori bezala, izan ditezke zomorroak, klase askotakoak, bai? Arraia daunlekun, oreka bada. Arraia ez daunlekun, beste oreka bada. Hobe da, putzu imposible bat, han goien da ona,
utzi bere hartan. Naiz eta amorraiak ez izan, da guri amorraiak asko gustatu, beste aberastasun bat daulako, ez? Aniztasunen aldetik, beste kontu bat da, hori gure amonan garaia, edo bizi, zerbait tripan sartu behar, eta amorraiak area eraman, da geroan eskura izatea, noski. Zapelak etzeko. Guandre Pirinarrak eta hemen ere lokalizatzen. Bai, iristen da honen, Pirinetako guandre. Bakazak, Guandre Pirinarradek beltxa hori edan hori? Ez hori Salamanca. Era rubioa, arrodie, bai. Rubioa arrunta da. Batuz bertizen. Barra. Behar ditu horien, borrak eta bizkate gordetzeko eta bertiz. Paregabeko lekue, arrubioak ikusteko. Guandre Pirinarra da errekakoa, ur lasterretakoa, hola kolore ilune, hemen bizkarren arrasto bat bizkat argigoa, kozkorra, hola. Baina guandre arruntagoak dira palmatu, txikigoak, eta harrak izaten dolako palmatu deitzen zaio, palma bezala dutelako, zein askatan edo txikurri txikitan, hori arrunta da. Orduan, batzutan daukau tentazioa asko esartzeko bazar guzitan, eta guk iteko iruditzen zaiguna, baina natura ez da tontoa, Eta mendiko erreka baten ez bada barrairik, egon nire beste gauz batzuk, eta biziko hori niko lautziko nuke. Gero, gauzatxo bat, uraren kalitateari dagokionez, zeren, erreken inguruan dauden jarduera ekonomikoek balintzatu dezakete ura gutxitzea eta baita ura kutsatzea. Eta kasu horretan, bai aipatzen da, ura tratatzeko badaude araztegiak eta bar, baina berez, erreketako ekosistema bera hor dauden elementuak eta hori onki gestionatuz, horiek kriston araztegi funtzio ederra izango lukete. Eta hori ez dakit horrez, gero eta kudeak eta gehiago hortik doa, edo... Errekakin bai datorrela Europatik eta filosofia berrie eta hori, konektibidadea, erreka bazterreko basoa, 5 metro horiek, dominio publiko edo, publiko den 5 metro, egon dadila zera, landare di hori, pantalla iten du, itzala iten du, bai, garrantzitsu, volumen kontua da, erreka araztegi bada. Zuk imaginatu zure borda, eta zu bizizeala han, eta bilagun, hortik ateratzen dien urtzikinak, erreka horrek garbitzen ditu. Usalto eta korrienta eta garbitzen da. Eta behian edantzen ezak eure igual arazoi gabe. 2 lagun bizi badia, eta 2.000 bizi badia, eta 7.000 bizi badia. Hoi da kontue, ez? Eta gu gaude jende asko lekutxekin. Orduan, nik uste dut, jo berdela araztegira, eta baita ere esaten aizen filtro eta pantalla moduko horiek, lehen esaten zinun zu ondoren landatu ez landatu, baita ere, lehengo filosofia zen, buldozerra, terraza, plantatu, ez, hori pasatu da dago. Zera batzukin, igual, erredien enborrak utzi ditzakezu, ez duzu zertan eman behar. Azkenen enbor hori da, hori, igadura frenatzen duen zerbait, zaina dauzka, hilda daude, baina igual du, horrek eustela egiten du, ez? Erreka bazterreko zuhaitzak berdin, hilda, bale, ulertzen dut, baldin badago umen parkea eta kolumpiak 5 metroa, kendu, baina bestela, utzi, eta unbaten eroriko da, noski eroriko dela, baina bere funtzio egiten du, hildako urra bada beste mundu bat, bioniztasun iturri izugarria bat, zulatzen dute zomorro guzik eta okildeak eta, adibide bada, baina, utzi, herrian oso zalera. Elizondoko paren, zalera. Eta erori dala bat presa egiten dula, ulertzen dut. Kendu, Elizondon izan dituzulako salsako aldekin, eta ez? Baina beste leku batzutan ez da zertan itzutu behar. Eta dena, hola, gustatzen zaigu, kuadratua, eta lorategi bat zela, baina mundue ez da hola. Sartu bertiztea eta eman buelta bat, esan, desastre dago. Hau da baso bat. Baso bat eta ez dukitu denbo esenten eta egitu. Eta han daude elementu batzuk hortik kanpo bilatzen oso zaileak, ez? Hoixe. Barkatu, urden, adile, jarreka dragatzea alfer lana da? Gehienetan bai. Zergatik dragatu zu erreka?
bete intzaizulako, ez da harri txintxarra, edo, bueno, gehienetan badago motibon bat, edo zubi bat, edo erreka horren martxa oztopatzen duen eskoilera bat, edo pareta bat, bai? Gehienetan badago motibo bat, eraiten duna harri txintxarroi hor pilatzea, ez? Ez hau zaitut leku batzuk, dragatu dutenak, ez dakit urtero, Burgiko Almadia bat izan nola egiten den enpresa baten, urtero eskatzen dute dragatzea. Almadia bestela ataskatu egiten delako harri txintxarretan. Urtero dragatzen duen, urtero batetzen zaie. Ez da kasualidadea. Eta uste malat, uste edo hiru garritu gabe kantiedade gehiago pilatzen du, edo neurri beteraino pilatzen da eta gero... Ez que joan batzu arrazoia, zeatik pilatzen da izaizu. Daukazu poste batan, aldatzen duna, frenatzen duna, bai? Eta horregatik pilatzen da harri txintxarra, bai? Orduan, nik ulertzen du, nire, ez da garita magikoik, herri baten esaten nahi nitzena, jendetarten, Elizondo, ugoldek izan dituzuela, dragatu behar da, pues dragatu beharko. Errekantzatuna da, noski ez dela ona. Soluzionatzen dut, ez, badago kezuelako erreka hola sartue, paretat artean, ez du lekuik, errekak zein entzun garai batean. Ugoldetan, zabaldu eta moteldu, bai, azalera handiago hartuta, geldituko zen, eta, bueno, etzen izango holako txikizioa, baina esko bain etxek dauzku gainen, bai, orduan, ulertzen dut, bai, dragatu beharko dela, baina ez da soluzionatzen, etorriko zen berriz. Ez, oartu gara, ez dela... Ez da soluzioa, ez da soluzioa. Horregatik zenbait lekutan, ez badago arazo hau etxeak gainen, bada jendea daukena sartuta, ez, garbitu behar da, eman behar zaio, errekak hartuko du berea. Hormigonatu zola ere. Hormigonatu zola ere. Hormigonatu ere. Hormigonatu, guau, a ber, ez oso... A ber, ulertzen du baden bat, borda noa, dauketerreka sustor bat, baden bat itea porlanezko ulertzen du, bai, baina, intzak, baina ez, porlanez beterreka, Kasu honetan, hemengo presaren zati bat behintzat pentsak, aurrekoan, azaroan naia egon zen hemen, ibilbide bat ingenen errekaren inguruan, eta presaren gai atera zen, ez? Eta zen, igual osorik ez, hemen duen balioa dela eta, baina igual zati bat kenduta edo, horrek lagunduko lukela, ez? Bai, a ber, lehen esaten una, ez da zuria baltza, igual intezakego lako zerbait. Leku batzutan presa behit dute balio sentimentala, kulturala, historikoa, arkeologikoa, eta nire ametxeketa kendu presa zarroi, eta nik ez dakit arkeologia, ez dakit historia, ez dakit kultura, baina beste norbatek bai, ez orduan kontuz, igual ez eta kendu. Baina igual entzilek eskote bat presa hola da, ite jozu zarrata bat, hemen, edo alde honetan, rebajatzen da, eta orduan altura, arrai batek migratzeko, hau beharren igual, hau da, eta gura hundikin pasa diteke, bai? Izan diteke olako zerbait, ez? Erdibideko zerbait. Baina, azken finean arazoa da, sartu gala errekara, bai? Gaudela urbilegi, industrialdek, zautzetut, estremo bat izanen da, Eibarko erreka, tapatua da. Non da berreka, tapatua da. Herri guzia pasatzen du azpitik, tapatua, bale. Oain arte, ez dut uste, baina izan dutenik zer, utziko zeten lekue. Baina, egun baten, olako urpila gazten bada, eta olako zula utzi badiote, batzak izan pasakoen. Anon batetik... Zen, Kristin Guantea, Eibarren hogeita... Baliteke. Baina gure, erreka nagusia behintzat dago, estalie, zati gehienen, ez daute guain atera biztara. Garai baten behintzat, eta, bueno, eskala txikin, bai daude hemen errekak, ditu batetik bazenak, belarsoa batzen, eta utzileko ebazta, Hori, gure bere bide egiten duelako, eta izan diteke, bai. Esaten ere bai, estan bidezuten hola tapena deba, ibai, eta ere bai, bere garaian zen marrona eta zubi. Osea, zen useina... Bai, ni hogei dut. Eta orain, da pasara bat nola rekuperatzen. Ganintzela ikasketak itera, ere ilusio guziakin ganintzen, badago erreka galden alko nahiz igual arrantzara, hemen arrantza egiten ginolako, ez? Ginen arrimatu zerrekara eta igual, hostia, ez da posible, holako useina, ez da posible, eta bai, posible. Izan zen oso urte gorra, papelera guzik martxan, izatu nun... Jabiz. Nire azpiarra nauk, eta bueno, nik aurretan kolore utzita guztienean erreka, eta bain garbi zeok erreka, baino hor zeuden metal astun eta horietenak hor dituk, Bai, baliteke. Eta hori oso zaila da, bai.
Eta hemen ebai guk errekagarri dauzkau, baina hor mina zuloz josita da, urumea adibidez, ezkurra leitzaldea. Minerala ateratzen zuten, dena zulatua dago, ateratzen zutelako espazio flor, eta kizen, hori errekan hor dago. Orduan, bueno, oso txarra ez da izango, raiak eta daude, baina, luzera, igual pentsatu beharko da, hoik ere, nola bate kentzeko edo arintzeko gauzetan, ez? Errekana esaten dizu, kalidadea orokorren, egizatu nun horia aparrakin, kolorinetan, bai? Eta guain horia, arrai ez betea da, Tolosan. Olako barbo, eta atak daude, eta Martin Arrantala pasatzen da, eta esaten zuen, guau. Eta... Azte urte asko pasa, Eta eukaliptoa? Eukaliptoa beste mundu bada, baina da, kanpoko espezie bat, arazoak ekartzen dutuna, bai. Oso azkarazten da, baina gure asko txupatzen du, bioaniztasuna horretzen du, eta komeniezten espezie bat. Aldela... Eta eukaliptoa ja da honeko kaltek egiten nahi du Gipuzkoan da Bizkaia? Bai, leku batzutan, bai, kostaldea, Iabarren aldea zute asko sartu, baina, bai, kaltea. Batzutan itxutzen gara, eukaliptoa 15 urtean igual moztu jekan matarrasa, eta ipurdi tirator, eta berriz 15 urte barru berriz. Eta hori txak dirua, baina numero guzikin, hori numero guzik, hor zer daukazu. Zenbat ontxo biltzen dituzun, edo zenbat arrai dituzun erreka hortan, edo zure baratzen ondo nola da, eta neurtu dena, ez? Uste dut askotan itxutu gala irukin da negozioakin. Euskadi, Gipuzkoa eta Bizkaia izan dira oso pinuzalek eta oso produkzioa eta diru egin zuten, bai, baina luzera, guain ikusten nola lehen pinu dioik, leko askotan, da negargarria da, ez? Espezie bat, bi, dena kanpoko espeziekin, no? Hemen asko zebeke gaude, aldortatik. Bueno, igual hemen usten dugu, baina ikusten da, gai honek eman alko lukela beste ordu bat, eta gehiago, orduan, zuekin zeiruarean telefonez, eta nik ez dakit hemen zer erantzun dudan, gauza asko erantzun dituzu, eta seguro beratu dira galdera gehiago, eta orduan, guk eskerrak emateako, emate ditzugu, dago, entzungo zenuen, basango zaporrak, bertako produktuen zaztea, hori da, eta hori da, eskerrik asko. Bai.